zuentzako zein ja jaizetako egunik eta politxe? Gaurko eguna, nitzako, gaurko eguna eta zentaz kontzako beba, kristonen jarraz azten gara. Gezen bat erraldoin atorretxe gauza guztien jatez. Beste ekintza pastot hartzen parte, eta hemen parte hartzeo, hor txatxik, gezen bat erraldoin asuntua. Bajada eguna eta hori, antzarreguna bai asko gustatzen. Neuke onduen pasatzen dutena, biztan da, antzarreguna izaten da. Egunik eta berezi zen. Antzarreguna! Bai, antzarreguna. Bajadia eta antzarreguna. Gaurkua eta antzarreguna. Igual bajada eguna, porque jente pilloa juntaten da, gauza desberdin asko. Gaurkua. Herriko jentia, kanpotarra bai, baina gehien bat herrikoak eta superramiento ona. Gaur primera neumiaki, eta antzartan behar neumiaki, así que bizatia zederra. Hien bata eta antzarre eguna gehien bat. Gaurko eguna oso politxe dela eta gero antzarre egune bebai. Antzarreguna berezizia da. Bajadia politxa da, kuadria bajatzea, baina antzarreguna baino politxa. Gaur antzarreguna, kuadrian eguna. Datorren baten bateri goguagaz, baina ondino dudan daun baten bateri ze esango eta zuen lekitxora etorteko? Etorteko dudabarik munduko aitasik eta onena dizela. Berdera esango zu, beni kuentalo. Jai dizela mundialak. Kristolakoak. Etorteko lekitxon kriston ambiente hoten dala beti eta etorteko jaizetara. Ez que ezin dut dudan egon, ezin dut. Ez dago laudarik, ez dago inungo, komplejorik ez arazorik ona etorteko datozela, eta mendik aurrera ez da efaiako. Jai asko, ondo pasateko goguak, eta listo. Bai, eta danak ondo hartzen dugu zela bai. Ondo basako zue, antzarrak bajaia eta piloa joerra diz, da zanean giro hona dago. Iraiaren batean jente guztia mozorratu egiten dela eta kristolan gogoa dekogula parranda egiteko. Festarik onena dago lekitxon, osea, segurata dago. Onenak. Ia, azte nagusi baino behaguak. Hemen ondo pasako dabe, seguro. Eta gauzatxu bat, santo pequeño con gran pitilín. San Antolín!